Aupa, arratsaldeon, gaurko hitza distopia izango da. Zergatik? Horrentxe ikusiko duzu, baina ostiralean ere agindu nizuen, gaur Karmele Gomez etorriko zela, arratsaldeon Karmele. Arratsaldeon Urko. Eta nik agindu, zuk ekarriko zenituela zure kasko berezi horiek eta hortxe ikusten dut atzekaldean prestatuta dituzula. Eta gaur zure ardura izango da, saio hau marraztea. Bai. Azken finean zuek denok koloreak botatzen dituzu etengabe, eta gaur horiek guztiak bilduko ditut, eta biltzen nazen enean ere bai, agertu egingo dira. Kezkatuta gaudez, kolore tristegiak geratuko ote zaizkigun, biziegiak, bueno, gero ikusiko dugu, saioan zehar, ikusiko dugu zunolarizaren lanean, eta entzundako hori, zure sinestesiak irudietara nola ekartzen duen, ze hori gogoraraziko diegu ikusleei, zuk baduzula habilidade hori, nun entzundakoa irudietara itzultzen duzun, ezta? Hori da. Hortxe, lanean hasteko prest? Banoa. Bai, guk ere lana izango dugu gaur, ze esan dizuet, distopia zari behar dugula, eta azken aldian gurean zein da distopiarik ezagunena, Euskalia. Gurekin izango dugu Mikel Alvarez. Badakizue, bera irudikatzen jarri dela mundu bat, nun Euskaldunak nagusi eta gauzei sekulako itzulia eman die. Jakingo dugu, etorkizunetik zenbat duen orainaldiak edo iraganetik etorkizunera uste bezain besteko tarterik ote dagoen. Literatura ez ezik, musikari izango dugu gurean, ze gaur txil txoko izango ditugu hemen. Badakizue, Oiartzutik datozte eta musika urbanoan edo bereik izan ziren aintzindarietakoak, ezagutu genituen lehenetakoak, naiz eta oraintxe loraldi bat badugun, Txil Mafia, Bengobera, Etxepe, beraiekin ere hariko gara nola ez genero honetaz. Eta gaurko hitza distopia izan da, atariko hau biltzeko, kantu horixe, distopia izenekoa. Bada talde bat, behar bada ezagutuko ez duzuena, Blakat Mentxu izena duena, eta maketa berria prestatzen ari dira, bai, etorkizunaz hariko garen honetan, oraindik ere bada maketa egiten dituenik. Blakat Mentxuk arixe egin behar du, maketa berri bat prestatzen ari dira, eta bertarako aurrerapen gisa, distopia kanta. Horixe, distopia zariko garela, eta distopia normalean nahiko ezkorra izaten da, etorkizun apokaliptikoa, iluna, beltza ekartzen digulako, baina Mikel Alvarezek guztiari itzulia eman dionez, distopia kontzeptuari bera ere itzulia eman, Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta azalean bezalaxe, berde kolorea, berdea omen da, itxaropenaren kolorea, eta zure distopia, Euskaldunontzat behintzat oso baikorra. Bueno, ez dauketa ingarbi, ez? Ez dakit. Kontua aipatu ez hor distopia, eta egia distopia berez definizioz da, etorkizun irudikatu bat edo, okerragoa dana bizi duguna garaia baino, ez? Eta azken aldin oso modan dago, gehien bat
telesaietan Eta zuk hortaz apur bat badakizu, ze zaletasunare handia duzu, zinemarako, telesaietarako, eta hori ere igertzen da liburuan. Bai, baina hori ez, apokalipsi, nuklearrak edo zombiak, edo mila aukera daude, eta hori da distopia, eta utopia da berez, etorkizun on bat irudikatzen duen hori, ez? Baina gero ona eta txarra bakizu dela, Mikel, segunetan orentzat. Horregatik, eta hortik nindoan, eta hori da kontu azkenen nahi nulako horixe, ez? Distopia gain modan zeuden momentu baten, eta beti, egurre jasotzen ari gan Euskaldunon aldetik, zerbait utopikoagoa eraiki edo asmatu, kontua ondo esan dezun bezala, gauza guztiak gerturatzen zeanen ez dira kanpotik ematen duten zain politiak. Ze normalean Euskaldunok ohituta gaude zanpatuak izatera, minorian egotera, hizkuntza gurea gutxitua izatea, eta oraingoa zuk egin duzu aldrebes. Eta jarri dituzu erdaldunak, gazteladunak, kasu hontan, jakizu, euskara hitz egiten dela mundu osoan, ze Euskalia iritsi da iaia unibertso oso guztia bere esku hartzera. Baina salbuespen batzuk badaude. Bai, salbuespen batzuk. Suiza txikia. Eta horre uste dut, eztabaidagarria izan daitekela, ze Euskal Herrian Suiza txiki asko dago. Ze Durangaldean uste dute Suiza txikia eurena dala. Baztanen erala uste dute. Irudikatuta daukagulako gure buruaz, badaukagulako alako irudi bat. Baina zu kanpoan utzi duzu Suiza txikia, Korea, Ipar Korea, eta Santa Clara uartea, ze bertan daude dukandu zaleak. Hori da, bai. Bai, norbaitek kanpon geratu behar du, ez? Jende guztia ezin da ardi bat izan. Eta horiek kanpoan zelarik utzi dituzu, hola simpatia berezirik etzen nukelako haiekin? Ez dakit, galdera lokatzeta bideratzen ari nazu pixka, baina uste Duncan duk irudikatzen dula Donostin, ez? Mundua eta gure hizkuntza ikusteko modu bat, ez? Uste beraiei pertsonalki inolako zeharik ez, baina uste hor eta Donostin poparen inguruan eta bai mugitu dela mundu bat, ez? Nun euskera erabat arrotza den, ez? Eta erabat kanpotarra den, ez? Eta hortak jolastu nahi izan dut, azkenen egin una zan, ondo esan dezu, unibertso guztia, ezagutzen den unibertso ezaguna edo, esaten da Euskalian, ez? 14 galaxia biltzen dituena, Euskalaren barne da, eta euskerak eskaintzen dituen abantaiengatik, jende guztia euskara erabatzen joan da, eta gainontzeko hizkuntza galtzen joan dira pixkanaka, zarra edo zaharkitua izatearekin lotzen direlako hizkuntza horiek, ez? Garai batean hain handiak izan zirenak tartean. Hori da, eta esan dugu, 200 urte aurrera egin duzula, baina beste batzuk atzera egingo dute, ze joan etorri horiek erabatekoak dira liburuan, ez? Eta mutur gogorrek atzera egin beharko dute, gurera etorri beharko dute, nolabait salbazio bila edo bintzat egoera hori, ezarrita daukaten egoera hori, inposatu zaien egoera hori, irauli nahi baldin badute. Eta orduan etortzen dira gurera. Hori da, kontua Euskalia badela, historian oparatasun handiena izan duen garaia, ez, herrialdea baino gehiago, eta horrek ere ekartzen du, abantaila teknologiko izugarriak izatea, orduan oso zaila da Euskaliaren kontra, Euskaliaren garaian borrokatzea, ez, saiatu ziren, gainera, ez, Extremeños por la Libertad taldekoak, ez, armen bidez, baina, armen garaia amaitu zen, duela urte batzuk, eta beste modu batzu bilatu nahian dabiltz, baina ez da bat erreza, orduan, zer da errezena Euskalian? Iraganera bidaiatu eta gauza bat lortzea, eta da, Euskalia ez sortzea. Sortzen edo jaiotzen ez den zerbait, ez duzu suntxitu behar. Orduan jaiotza hori saiesteko, zerbait bilatu beharko dute, spoilerrik ez dugu egingo, esan dugu zineaz eta ari garela spoilerrik eta alakorik ez, baina mantxurrianoak izan zitezken haiek, gurera etortzerakoan, nora iritsiko eta Jon Maia geltokira, ze esan dugu Dukandu, Jon Maia, alako aipamenak, jokuak, keinuak ere ugaria direla liburuan, eta ez da kasualitatea izango, Jon Maiaren iragana bera ere ezagutzen baitugu, ez? Eta berak ere hortik diskurtso bat ere egin izan duelako, ez? Noski, nik uste euskera eta euskaldunak zentroan dauden unibertso batean, Kaceresekoa den norbaitek, ez? Eta momentu hortan eredu euskaldunak direnean, ez? Badelako horrelako mundu zoro bat, hau, ez? Esan nahi dut idealizazioak sekula ez direlako onak, ez? Baina herri horretan ekartzen dituena da, euskaldunak mirestea eta euskaldunak omentzea eta pixka bat beraien ahaztea, eta garbi dago, ez? Aipatu duzun ibilbide horrengatik, beraientzako referente nagusi bat Jon Maia izan. Eta hor hasten dira ja zirikadak, labankadak. Ze esaterako iristen dira 2019-era, telebista pizten dute, eta hor hartzen dira, telebista honetan ere, dana erderaz dela, salbu Maria Txiak haiek euskeraz direlako. Horiz izan da, pixkat, mendekoa bilatzea, jakinda hau berez hasiran telesail bat izateko azela, eta azkenean liburutan geratu dela? Ez dauket mendekurako gogorik, eraikuntzarako eta eraikitzeko gogoa dauket, baina, uste, mendekoa baino gehiago kritika badala, eta uste dela
erabat argudiatua eta oinarri sendoak dituen kritika badela, eta bada hori, ez? Berai datoz etorkizun batetik, nun beraien hizkuntzan ez dagoen edukirik iaia, gaztelania baztertzen joan direlako, hori berreskuratzera datoz, eta, claro, beraientzako itzultzen dira, ez? Beraiek esango duten bezala, a los años dorados, ez? Claro. Gaztelania nagusi den garai bat, telebista jarri, kate guztiak erderaz daude, eta esaten duten bezala, marrazkiak ere erderaz daude, hauek tontoak dira. Eta hor, askotan, euskal eta erdal hitzak elkarren artean trukatuko bagenituzke, ez, guri oso ezaguna zaigun errealitate bat ikusiko genuke, edo truekea egin ostean, iruditzen zaigu, amestutakoa dela, momentuz behintzat itxurarik ez duelako hortara iritsiko garenik, ezta? Garbi dago, Euskalea disparate bada, oso ondo pasatu dut idazten, eta nire helburua zen irakurtzen zen. Irakurtzen ere, bai. Irakurtzen eskertzen da, baina hori izan helburua irakurtzen zuenak ere ondo pasatzea, baina bazeuden horbeste gai batzuk landu nahi nitunak, eta bada tresna bat edo sortu deten, eta da izpilu bat, ez? Azkenean zuk esan dezuna, ez? Zu izpiluan aurrean jartzen zera, eta azkenean zuzea, baina alderantziz dago, ez? Eta hori egin dut, ez? Guk bizitzen ditugun egoera asko, beste aldera eraman ditut eta alderantziz, ez? Eta uste joku horretan dula grazi, ez? Edo mami handiena igual liburuak, eta uste dut holakoetan ispiluari esker distantzia pixka bat ere hartzen dezula, eta egunero ikusten ditugun gozak beste modu batera ikusteko aukera ere eskaintzen dutela. Eta hori egunerokotasunak gustatzen zaiten ariketa bada. Eta hor jokatzen duzu iragana eta etorkizunaren artean, ezta? Ze protagonistak, Eñautek abiatzen du bide bat, ze hasiera batean ganbaran, bere baserriko ganbaran, ze baserrira bialtzen dute etxetik, bere bikoteak aurrena, familiak gero, baserri batean hartzen du babesleku, bertako ganbarara doa, iraganaren bila, bere txikitako jolas baten bila, txapen bila, baina bertan topatzen du elementu bat, iragana baino etorkizuna irudikatzen duena. Eta hor hasten da bidai bat, Euskal Herri osoan barrena, eta gainera Euskal Herri osoa azpimarratuko dut, ze lurraldetasun guztia hartzen duzu kontutan, eskertzen da, baita Aragoiko pitila ere. Hori da, oso garbi neuken hori, ez? Askotan, eta uste dut gaina badaukeula bekatu hori, eta uste dut onartu harko gendukela gehiagotan da horrekin hori presenteago izan, gure lanean, gipuzkoar zentrismo bat eta zari naiz, ez? Euskal munduan uste dut hori garbi daula, eta ni saiatu naiz, ez dakit, igual da beti korrondaren kontra juteko joera saiestezin bat edo ez, baina oso garbi okidot hori eta garbi neuken nazio ikuspegi bat izan barruna eta Euskal Herri osoarentzat izan bartzela. Eta hortik kezka nagusia liburua idazterakoan erderaz hitz egiten dutelako gugutzek eta igonai beraien artean, gutxi da, liburuaren 5% edo izango da, ez? Baina horri bai izan zen kezka, esaten dela, joño, Euskaldun guztiek ezingo dute irakurri liburu hau, ez? Baina egia da, ispilu hori sortzerakoan, hizkuntzea hoien egoera erakusterakoan behar nituela bi hizkuntzak talka batean ikusi, ez? Behar nuen hori, eta bueno, eta nire realitatea egualdekoa naiz, erderaz dakit, frantsesez ez dakit, beraz egin nuen, eta uste dut baietz indar berezi bat ematen diotela erderazko naiz eta pentsatu gutzek euskeraz pentsatzen duen, Hori da. Bera erdaldun berria delako eskuelan ikasi. Claro, eskuelan, ze hori da, guk ikastolen sorrera ere ezagutu genuen, baina hemen eskuelen sorrera hitz egiten da, ez? Gero estatu osora, penintxula osora ere edatu den eredu bat, eredu horren arrakasta, eta lehen esan dugun, ez da, hitzak elkarrekatzen baditugu ezaguna zaigun errealitate bat, baina justu kontrakoa. Bai, uste dut mutur gogorren, ez da, topatu dezakezun edo zer gauza, Euskal Herrian topatu izango zenukela azkeneko 1 urteetan. Seguru bai, ez eta gainera terminologiari ikasi behar da, esan dugu, ez da Euskalia elkargo bat da, herrialdeen arteko elkargo bat, eta jaurlaritzak berak ere baitu agente bereziak. Bai, noski. Eta beraien artean elite taldeak. Bai. Unibertsoko talderik beldurgarriena. Bai, zaintzaileak dira, herria zaintzen dutenak, ez? Eta horretarako gainera, bidea eta ere bilatzen dute, eta horre bideraziko dute bide hori. Ze, esan dugu, ez da, umorearen mugaz ari garela, eta azken aldian ere eztabaida hori egon delako, ez da, etxe honetan bertan ere, saioren batean, Euskaldunen kontura parre egin den horrekin edo, bueno, kasu honetan ere, itzulia eman diozu, ez? Eta zuk esan duzu, bueno, gure buruaz ere guk erorrek egingo diogu parre, eta hortarako... Bai, hori guztitik arago doa, ez, askoz lehenago idatzitako zerbait dalako, ez, polemika horren aurretik... Bisionarioa izan zinelako, ez dakit irulegikoek ere ordaindu dute dizuten eskubide. Hori lagumate galdetu zin... Xaflekin horribilizarea bueltaka, eta gero haiek topatu zuten beste xafla bat. Lagumate galdetu zin, Arantza Dirizen bat ordaindu nion, kanpaina publizitarioagatik. Ez, baina, aipatzen zen duna pixka guretaz barra egitarena, egin dugu guretaz barra, kontua da, baliabide gutxiago ditugula, saio gutxiago egiten. Hori da, kontua da, beste batek zutaz barra egiten duenean, eta azkenean hitz egiten ez duzun hizkuntza batez barra egiten baduzu, ezagutzen ez dituzun erreferente batzuk erabiliz, uste dut,
zilegi dela, umore hori, zilegi dela, baina ez da zure buruaz barre egitea, beste norbaitetaz barre egiten ari zara, ez? Eta nik kasu honetan garbi nuken, gure buruaz egin nahi nuela barra, eta gainera gure herriaz, gure kolektiboaz, gure kulturaz, hori da, alderdi politikorik ez dagoelako, edo ez delako ageri, ez? Eta garbi nuken protagonismorik kendu nahi niela, ez? Ez nuen umore mota horretan sartu nahi, gehiago jo nahi nuen komunitate horren aldetik eta iruditeri kolektibo bat izugarria duguna, eta oso gutxi lantzen duguna, hortik gauzak ateratzeko, azken ez detelako ez errasmatu. Erreferentzia guztiak eta ditugun gauzak dira, baina askotan ez ditugu erabiltzen. Eta ez, erreferentzia gure baizik eta baita ere lekuak, aipatu duzu Euskal Herri osoa, leku magikoak ditugu, ez? Bainanako, gaztelugatxeko irla ezagun egindazkenek urtean, Game of Thrones eta horrelako lanengatik. Baina, alde batetik gauza horiek berreskuratu, eta gure historiak eta gure lekuak gu kontatu eta errelatoak guk sortu, ez? Alde batetik, eta bestetik, baina ezagunak edo erabili ez direnak. Bainanako gatzaga hortan, akzio, estena ikaragarri barro datu. Eta haien pare jarri duzu Sara, eta Ataun ere agertzen da, ze, karo, hor zure iraganari ere keinu bat bada, ez? Ataun of Dit eta Nafar Diten eta ere ibilitako azarelako, han zombiak eta alakoak baziren, eta hor arkeologoek ere badituzte, ez da? Hasieran, handik abiatzen da, horrela izan zelako hori izan zen, zombiak akatu genituenean, ez? Edo zombiekin bukatu genuenean, beste proiektu batzu egin nahi izan genituen, eta hemen bai izan zen nahi eta eginiko zorbe, zombiak akatuko ditut hitzaurrean. Lagunik egingo zenuen, noski, irakurleak ere lagun bihurtuko zenituelako, baina etxairik egin alduzu, ze esaterako euskitzek esan aldizu, liburua zer iruditu zaion? Bitxia iruditu zait, erreferentzia asko daudelako, jende asko aipatzen da, ez? Garrantzitsu iruditzen zelako egunerokotasun bat izan martzela ez du, beti, ez? Mikel Laboaz edo hitz egin behar, ez? Gaur egungoak erabili behar genitela. Baina pentsatzen dut, Ana Galarraga gustora geratuko dela, ari unibertsitateren gela bat bere izenean jarri diozulako. Behar bada, jeloskor jarriko zaigu gure Galarraga, ze txil mafiakoari kampus osoa eman diozu eta berari gela bat. Baina, claro, euskitzerenak badauka beste konnotazio bat. Bai, baina uste dut, azkenen, gure erreferenteak erabiltzen ditugunean, libreki erabili behar ditugula, ez? Ez dut uste liburu horretan ezer daunik inor asarratu arazi. Segun naholako gainera euskitzek berak atzan dagoen intenzionalidaderekin bat egiten duela. Pentsatzen du, gainera hor badu gauza politia, ez? Hizkuntzetan gertatzen dena, eta da, izenak denborarekin sustantibo eta adjektibo bilakatu daitezkela, ez? Eta kasu honetan behar nahi nuen zerbait, nahi nuen pertsona bat erabili. Hori irudikatuko zuena. Hori irudikatuko zuena, ez? Eta bete-betean asmatu du. Euskara jatorrean hitz egiten dutenak, garbi hitz egiten dutenak, ongi hitz egiten ez duenak, ez? Nola ze pertsona erabiliz irainduko luke edo kritikatuko luke, ez? Eta oso garbi agertu zitzaidan, hortxe pantailan. Euskitzek betetzen ditela baldintza guzti horiek. Eta aipatu dituzu gehiago, ez? Kilikik ere kampus bat, eta hori ere omenaldi bat da, eta omenaldi bat, eta pixkat beraien aurka altxatu diren guztien kontra ere bai pixka bat. Iruditzen zaidalako, hori ez, beraiei tokatzen zaidala orain gauzak egitea eta egin behar dutena dela ondo pasatu eta disfrutatu. Halaxe da, horiek erreferenteak dauzkagunak gaur egungo gizartean, baina gero igertzen da zure frikitasuna eta ulertuko didazu, kakotxartean diot, zegia da liburu honetan ere kakotxasko behar direla alakoetan, baina zure erreferenteak azaltzen dira. Jainkoari eskatu beharrean inoiz ez diola zer eskatu eta laguntzeko Planet kapitainari eskatzen dio, ba? Bai, eta bitxia da ez, abesturi buruzak ego oraindik, ez? Eta ez da izen bat denboran bota zuten eta ben, ez du uste denbora gehiagi bota zutenik, ez? Baina bai, eta akordatzen gara, ez? Hor esku altxatzen zutenean eta hitzen zutenean oso garbi hasieratik erabiliko nitula baitaren ere haurtzaroko eta nerabetasuneko erreferentziak, ez? Dragoi bolak ere. Zinea ere oso presente dago, ze momentu batean esaten dio, ez? Robocop bera ezaltzen suntxi ezina eta arek esaten dio, baina ez da pelikula bat ina hor. Hori da, bai. Bai, danetik dago eta pelikulak ere asko daude, ez? Oso garbi, gaina jendeak nik ezer esan gabe aipatu ditez, Matrix ikusi dute, Terminator oso garbi, ez da? Baino badaude gehiago, ez? Prometheus dago hor, eta bereziki beti aipatzen dut, niretzako utopia dago, ez? Hau hasieran telesail bat izan baratzen bezala, bazelako asmo bat, utopia bat euskeraz egitearena, ez? Eta, irakurle pare batek aipatu didate gogoratu diola pixkat bilaketa, eta ez, road movie bat ere badelako. Bai, hori galdetzerean nijoalako, ez? Zientzia fikzioa eta aipatzen dugu etorkizuna eta horrekin zentratzen gara asko, baina uste dut genero nasketa desberdina ere izan baduela, ze badu momentu barregarririk noski, zure ironia hori hor dago, iaia apaldi guztietan, baina badu ere, da dramatik ere bai, zertxo bait, ez? Eta segunetan hundik heltzen den, bada horako genero nasketa
bat, eleberri beltzetik ere izango du, eta hori ere zure beste zaletasunetako bat, aurreko batean hil beltzakoak ere hemen egon zirelako, eta badakigu haien promoak eta ere zuek egindakoak zirela. Lagunak, horiekin munduaren baierara. Eta hori nolako entxalada berezi bat osatu duzu, ez? Zure zaletasun guzti horiekin, Bai, Garbinoken hori, komedia esan dezuna, ironia hori oso zaila egiten zait alde batera uztea, eta Garbinoken olako beka hau izan da opari horretan, ez nula etxean utzi behar, ez? Eta bota behar nula ateratzen zitzaidan guztia. Eta beste guztia, gustatzen zaiten gauza guztiak koktelera baten sartu, ondo nastu eta ustu, ez? Eta garbi zeon, zientzia fikzioa eta novela beltza izango ziela bi elementu horietako. Eta road moviearena, ez da intentzionala izan, pixka bat idazketan sortu den zerbait da, baina bai, hor daude. Niretzako generoak ez direlako genero itxiak, ez? Azkenean dira kapak, dira klimak aukera ematen dizutena, gauza edo beste kontatzeko. Eta holako zorakeri bat kontatzeko, zientzia fikzioa behar nuen bai ala bai, bestela barne koherentzia bat mantentzea zinezkoa izan litzateke. Genero horiek osatu dute eszenatokia. Eta eszenatoki hortan txontxongilo gisa daude protagonistak. Zuk zer horrek mugitu dituzunak, zuri komeni arabera. Holakotan bakizu idazleari askotan galdetzen diogu, zenbat du zuretik protagonistak einautek eta zuk, ez dakit antzekotasunik edo izango duzuen. Izan naiz pixka bat einaut, bai. Bueno, eta jarraitu, pentsatzen danok dugula pixka einautetik, ez? Eta gero... Nizartxo bat atera izan zaigu ikusi dugunean, eta esan dugunean, nire igual antzeko ibiliko. Bai, nik uste bai, ez momenturen batean. Eta gero, kuriosoa da, ez? Hombre, garbi dago, autobiografikotik gutxi duela honek, ez? Alero. Bai, ez da. Nahiko, bari, ez, zoroa edo delako novela, baino, bai egia da, pertsonaiek konturentzela, Karo, lehenengo liburua idatzi detena, ez? Eta egia da idazten zazeneran zure zati bat ematen diezula denei, ez? Eta azkenean denak dutela zuretik edo zure lagunetatik edo zure familiatik, ez? Lapurtzen diozu jende guztiari pixka bat, Xabier Mendigurenek aurkezpenaren egunean esan zian idazleak nahiko vampiroak izan ohi direla, eta oraindik ez dut idazletzat nire burua, baina pixka bat vampiroa ba naiz oso presente dagoelako, eta grazia indiako lagunek eta ezagutu dituztelako pertsona batzuk, ez? Baina bai, esango nuke, guztiek dutela neretik pixka bat. Igonek ere bai. Igone. Baina ez bere psikopatia aldetik, baizik eta... Emakumea aldundua da, eta hain zuzen ere lehengo astean emakumearen nazioarteko eguna ospatu zela, eta zuk ere gainera garbi diozu, pasarte batean, ez? Etorkizunean ze ideologiarekin geratuko zareten, eta etorkizuneko ideologia bakarra zein dan, feminismoa dela, eta arekin geratuko direla. Bai, elkarrezketa hori bereziki asko gustatzen zait, eta bada liburua hasi nintzenetik garbi nuen zerbait. Banekien tartetxo bat hartuko zutela, Einaut eta Arkudenek, azken ekaitzaren aurretik, ez? Tertulia txiki bat izateko, eta momentu horretan galdetzen dio, ez? Eta, aitortzen dionean, ez? Etorkizunetik datozela edo, ez? Eta galdetzen dio, eta zein ideologia du, ez? Lurralde zoragarri horrek, eta esaten dio, zentzua duen bakarra. Zentzua zuen bakarra aukeratu genuen, feminismoa. Feminismoak, ez da. Lehen esan duzu zure burua ez duzula idazletzat ikusten, bueno, nik uste dut alako bekaldia eman badizute, eta alako liburu atera bada batek idazletzat har dezakela bere burua. Baina argi dagoena... Gidoilari tituloan ere buruari onartzea, urte asko kostatu zait, idazlearen ari. Bai, autoestimaren ere guzti hori lantzea kostatzen zaigun zerbait izaten da, baina argi dago gidoi gilabintzat izan bazarela, eta hori liburuan ere igertzen dalako, gidoiaren teknikak eta ongi menperatzen dituzula, eta zurea gainera da eroskiko eskintza bat bezala, ze zurekin aritzeko motibo asko genituen, besteak beste, azken aldian ere, herriz herri ere bazabiltzala zure azken dokumentala aurkezten, ezta, azken dantza maixua, batzuk ongi ezagutzen zenuen gizon bati eskenia, osaba zenuelako, eta zuk bakarrik ez, Beasaingo herriak berak ere ezagutua bezain maitatua zuelako, ez, berari zor diogu besteak beste, bertako dantzak eta hortxe mantendu izana urte luzeetan, lan horrekin ere gustora geratuko zinela, ezta, Mikel? Bai, eta egia esan, oso proiektu ezberdinak, ez? Bat dana irudimenetik eta ate guztiak zabaltzetik, ez, irudimenari eta intuizioari, eta bestea, askoz barrugo ikutzen zaituen zerbait, azkenen protagonista bazendu zen osaba zalako, eta horrik usi jutelako, nire osaba, nire ama, ez, familia elkarrizketatzea, ez, eta aldi berean, askoz neurtugoa bezala, ez, askotan bildurrare badaukezulako, ez, txiko eta zitz egiteak, eta nik gehien bat dantzaren mundua pixka bat umetan dantzaria izan itzen, nola ez gure etxean, gero utzi nun, ez, eta bazan pixka kanpotik ikusten nun zerbait, eta nire aurreiritziak ere bani joan, uste Euskalian hori nabaritzen dela, ez naizela oso tradizionalista, eta nire aurreiritziak nituen, eta egizan dantzako jendearekin dokumentalaren prozesuan hitz egin, eta konturatu nintzen,
nik ezagutu ditudanak behintzat, beraiek direla burua zabaliena dutenak tradizioarekiko eta arazoa gehiago dagoela Barandiaren beste aldean, ez? Ikusleetan. Eta hori, alde batetik, aipatu duzun bezala, Pasatxok 40 urtez egin zuen dantzan maisu lana, aurretik Aiona Jose izan zen, eta, kontua da, berak ustean, ez, azkenek urteetan hor erreleboa ematen ari zelako, hor, behasainen, krisi txiki bat sortzen dara, eta zer gertatu behar da honekin, ez? Ez dagoela ja lanbide hori, nahiko prekarioa eta ere bada, ez? Eta, nolabait ere dantza taldeek eurek hartu zutela ardura hori, baina lanbide hori bera, hori. Hori da, desagertzen doala, eta berak mantendu du, behasengo dantzen ohitura hori, ez? Orduan, zer gertatzen da hemen, ez? Eta orduan, pixka bat alde batetik, Haurtzaka dantza talde aipatu garren hau, beraiek altxatu dutelako dokumental hau, beraien ideiatik eta beraien indarrez eta lanaz atera da, eta hortxe itaskun ikusten dut gaina, eta beraiek garbi zuten baita alde antropologiko bat izan bartzuela, ez? Eta behasengo ohitura horiek eta bildu bartziluela, dokumentatu bartziluela, etorkizunean horre egon daitezen, eta alde batetik hori, baina bestetik guk, sortzaia garenok beti nahi dugu beste zerbait, ez? Nahi genian zerbait zinematografiko eman beste ari bat, eta badago beste ari bat, Joseba, nire lehengusuak, Pasatxoren semeak protagonizatzen duena, eta da, zer gertatzen da orain, ez? Zer gertatuko da orain. Eta hor jokoa sartzen dira gainera, dantzatalde gaur egun dituzen kezka asko, ez? Eta dira, generoa kirola, futbola, ezta? Eta, Josebak ondo biltzen ziren guztiak, eta gizan gustora, eta desiatzen, herri gehiago animatu daitezen, pres gaudelako dozein lekutara joateko, historia kontatzera. Hala bedi, Mikel, argi dagoena da, batetik iraganari begiratu diozula, eta etorkizunera nora iritsi nahiko genuken ere marraztu duzula, ez? Beraz, ikusi da, mapa bat edo gida bat badugula, Euskaliari esker, eta orain bertara iristeko, lan egin beharko dugula guzti, ezta? Eskerrik asko, Mikel. Ni asker, zuei. Moi je veux vivre, rire libre, Je suis une femme de couleur vive et ça veut dire tout ça. Moi je veux vivre, rire libre, Je suis une femme de couleur vive et ça veut dire tout ça. De couleur vive, Zaranoa, kea eta belainoa, fundiziotik natorta sasia erretzera noa. Inora roita jauregi, gerrika beiteaga segi, hortutik zukalderaino, amantala ez dut ezkegi. Inor lopategilete, kantuak berbekaz bete, bizitza bat jokatzeko jolasa izan daiteke. Hortxe, Anonymous Popular, tradiziotik, Igor Elortza ere, garai berrietara egokituta, musika urbanoagoa dana eta musika urbanoan esan dizuet, txil txoko izan zirela lehenengoetakoak, eta egia beraiek ez direla oso plaza gizon, eta ez dira oso zale, jendaurrera agertzea, eta horretik aur bereziki eskertu behar diegu, baina hemen ditugu eta gainera zuzenean eskaini behar digute, haiek ezagun egin zuten kantua, Zugaz. Zugaz, Zugaz, ja, Zugaz, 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 ezinen geldik Zugaz, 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 ja, Zugaz, Zugaz, Zugaz. Ezinen geldik Zugaz, Zugaz, Zugaz. Saiazu nuntzauden topada sabelian, Zuego xotasune igande tristian, Bizitan gordeka zarrakin sesion,
Juan berriz egordeka jaietan, yeio, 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 zugaz, on zugaz, on zugaz. Ezinen geldik on zugaz, on zugaz, on zugaz. Zugaz, on zugaz, on zugaz. Ezinen geldik on zugaz, on zugaz, on zugaz. Ez dakitola egon no dejarte, rolingo izanak gaua desakate. Teri sucio chiva en la costa, non zukape gaua dana kosten. Saia zunun zauden taupada sabelian. Zuego xotasune igande tristian. Txikitan zorreka zarrakin sesion. Juan berriz egordeka jaietan, yeio, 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 zugaz, on zugaz, on zugaz. Ezinen gelik on zugaz, on zugaz, on zugaz. Zugaz, on zugaz, on zugaz. Ezinen gelik on zugaz, on zugaz, on zugaz. Ederki, zorionak, bikote, esan dizuegu ez da, Txiltxoko edo bestela esan da, Peru Bengoetxea eta Jan Villar. Ni hor aritu naiz musika urbanoa edo zerrote zen, eta orentxe zuek argituko didazue, ea genero hori edo nola deskribatu beharko genuken zuek egiten duzuen musika hori. Arratsaldeon pareja. Arratsaldeon. Izan ere zugaz kantua entzun dugu. Horrekin egin zineten ezagun. Horrekin eman zenuten pelotazoa, behar bada askorik espero gabe ere? Bai, egia esan bai. Osea, zen gure kantaika nola diferentiena, hola euskeraz eta hola, eta gaztea irratiak eta hola, holako abestiak azkar hartzen dituzte. Bai, ez da. Bueno, onak zirenaren seinale, bestela edo zeinenak ere ez dituzte aukeratzen. Ze, esan behar da, holakotan normalen uste dugu prefabrikatutako kontu bat dela, marketing asko ere badagoela atzetik, ez? Eta zuenean ikusten da, edo ala dirudi behintzat, zintzotasun bat, jatortasun bat badagoela eta posetik gutxi duela, ez zuenak? Bai, desente gutxi bai. Nahi gabe atea zen. Alperkeri kontu egon. Alperkeri kontu alda. Nola abiatu zineten edo zer? Nola lagun arteko kontu bat zen edo? Dago, divertitzeko. Grabatzen ikasi hasieran, kanta grabatola divertitzeko. Divertitzeko. Gehiora juntzen, eta... Eta pixka zuek konsumitzen zenuten musika edo gustokoa zenutelako bideoetatik aukeratu. Bai. Eta guri egin. Bai, baina bestelako biderik ere bai, zorain ikusiko dugu nazka puta maten, lan horixe aurkeztu berri duzue. Puta nazka maten. Puta nazka maten alda. Bai, kasualidadea. Eta ikusi dugu iragartzeko ere alakoxe bideo berezi bat osatu duzuela, ez? Nuna izaneten, aizkoan edo aizkoan ustez, baino gero trampan, motor. Bai, trampan. Bai, trampa ingaren, bai. Trampa disimulatzen ere zarete asko alegin du, Ez. Eta doinuari dagokionez berrez ikusten dugu, eta orain ikusiko dugu bideoklipa rockeroagoa geratu zaizuela. Bai, bideoklipa Gabi de la Maza, na. Bai, fit bat egin duzue arekin. Fit bat, biali genion kanta eta gintzegun. Oen fit esan behar da, oen fit esan behar da. Kolaborazioari, lehen ala esango genion kolaborazioa, eta orain esan zenioten, beira, zu hor aritzen zara letrak eta jartzen bideo askotan, eta gurean ere jartzazu. Bai, eta txikitatik azkenean hori haitu, bueno, eskorrin kanta guztitan eta hola txoritxo izan txangorrioi. Eta ilusio bat gutzak. Bai, ez? Bintzat, Gabik kontutan hartu bat zaitu eta gazteak ere bai, honek esan nahi du hau serio dijoala. Bueno. Dena den hor ikusten dugu eta letrari erreparatuta horrizketan ari zaretela taberna giro bateaz, ez? Non badaudenan mutil batzuk, ez? Eta antragotan eta zer da, horrek ematen dizuela nazka edo nazkaren kontzeptuan nondi dator ba?
Ez da, lehenengo aldia galdetze guten. Puta nazka maten... Da puta nazka maten, bueno, gu gaudela puta nazka maten. Azkena, betiko bosta gaude, taberna zikin baten, puta nazka maten. Zatena daude, isilikan, kafesnia hartzen, eta go iristen gata, Eskorpeitan, eta divertitzen, eta... Ordun horren aldarrikapena da egiten duzuena. Pizka sustatu. Bai, ez ikusten duzu, zuen belaunaldia, zuek gazte zarete, zenbat urte? 23. 23 bueltan. Ez ikusten duzu, zuen belaunaldia berba da... Zozo egi dagoela. Bai. Itxura gehiagi eta... Komplejo gehiagi, ez dakit. Eta ze falta da hori ausardia, esateko, bagira, gu hontan gaude eta jende aurrera gatoz, ez? Zuek eman duzuen pauso hori ere, besteek eman beharko luketela? Bueno, bestiak igual, esan ez da, inor sustatzeko ez dara, gu hola hitzen geha, eta... Zuek gainera, Peru familitik zerbait ekarriko duzu, ze Bengoetxea bizena ezagututa, Oiartzun inguru hortan, eta musika mota honetan, beste bat ere badatorkigu burura, Bengo, ura ere, ez? Bai, lenguzu txikia. Lenguzu txikia. Eta ura ere bai, zer du, Oiartzunen olako tradizioa edo bada, edo lehendik bada oiturarik edo olako musikarako, edo... Ez dakit, gu azkenean, ingen unzuga esatizu, diferentiena bezala gure estilotikan, eta ikusi zen, Euskal Herrian sonatzen dula, euskera zitemazu kanta bat, eta puta eta alako gauzak esan gabe, jartzen dute irratian. Eta alako gauzak esan daia, ez? Momentuz, Bueno, gu jarri dugu. Gu jarri dugu. Kantua, Igual multa jasoko zuten. Zuk uste? Ez, seguru ez. Eta gainera, uste dut gauzaik, gero azalpen bat ere behar izaten dutela, ez? Eta zuek, seguraski askotan azaldu behar izan duzuen bezala, nola abiatu zineten, edo kantuenekin zer erakutsi nahi duzuen, baten bat komentzituko zenuten, jan, ze besteak beste, zuek ere eskuratu zenuten 2022an, Kutxa Kultur egonaldia, ez? Alako bekaldi bat bada, bertan parte hartzeko, ez? Bai, baina azkenein alperke janta ibili ginen, eta bai bazituzten terminuak eta ez ziren guztiz bat guk genuen ideiakin musikakiko. Marketing klase eta junbertzen, tipo bat, ez ulain kanta bat bizitzan satizu, nola infamoso zure musika, zeizak itxea, esplikatu kilok irea maire zaki. Gure kontuak inetzikun. Ez dijoan horrekin, ez? Zuek ikusi zenuten nolabait ere hor, arrotz sentitzen zaretela, ez? Eta ez da torrela pixkat zuen filosofiarekin. Ez, hoixe ba. Ze zuen filosofia bada ongi pasatzea, hori ezer baino lehen. Bai. Eta ez bazu ongi pasten grabatzen eta kantak iten zaudenean, algo falla. Orduan utzi, bestela. Ze, karo, azkenean ongi pasatzeak batzuk hemendik dirua eta ere irabazten dutelako. Zuek etorkizunen ez dakit gaur egun ikasten, lanen, nola zabiltzaten, musika munduan irudikatzen duzu zuen etorkizuna, no? Bueno, igual, nahiko genuke, presillo gabe, guk ez dugu hartuko responsabilidad hundi egikan honek itortzen bada, torko da, eta bestela, gure baliabidea gure bizitzaiteko beste gotatutan, eta hobi bezala egulabiliko guta, listo. Hasi zineten etxea, baina plazaketare egin dituzue. Hor, erantzunik, jendearen aldetik eta? Nola, plazak? Plazak edo kontzertuak ematerakoan eta emanaldietan eta hor jendeak aipatzen dizue. Oso, ondo, nahiko betiak egoten dira, kontzertuak, intxugun gutxiak behintzat, eta harrera bastante hona ukiugu. Bai, ze esan dugu lehen ez, ematen duela orain badagoela alako loraldi moduko bat. Lehen euskal musikan behar badaba genero batzuk bat zeuden, ska, eta alakoak bai, maiz entzuten genituen, ez? Talde hasi berri guztiek bazirudien alakoren bat edo trompetaren bat edo behar izaten zutela, moda ura uste dut pasa zela, eta orain bai ikusten dena batetik, genero aldetik ere ugariagoa dela daukagun paleta edo erakus lehioa, ez? Baina justu hontan, ez dakit, urbanoa edo, Oiartzunen esango diazu, ruraletik gehiago duela, urbanotik Bai, menditik gehiago. Mendian gehiago ibiltzen. Genero urbano, generoa guk edo zen genero aldugu ikutu. Bai, Urbano eskezakit, ni ze genero din zen. Baina hor bai, tankerako musika hortan, ez? Bai, batu Bengo bera, edo Txin Mafia bat bera, ez? Edo Etxepe, hor ikusten da. Dakate finkatuago bere estilua, ez? Bueno, gu zatizut. Zuek freskoagoak, zerate zuek adarrak jartzeko ere apurorik ez, eta orduan gaur rapean aritu behar bada eta bi arrokean eta etzi bestean. Bai, hola xe. Problemarik gabe. Eta orduan esan duzuen merkatu hortan, ez, industria hortan, eta Kutxa Kulturren egonaldiari uko egiteak, uste dut badaukala ere erabaki politikotik ere asko, ez, esaterenak hau ez da gurekin bat datorren ereduak, guk beste eredu baten alde gabiltza. Hor, ikusten duzue, bidelagun edo izan dezakezuela, edo laguntzarik edo izan dezakezuela, edo zuek berriz ere zuen kabuz segitzeko asmoa duzue. Azkenean etorri zizkigun bai, Kutxa Kultur bine lehenago disketxeak etorri zizkigun,
ez zuten oso ondo usaitzen, ezakit. Emango izu kontzertuak Japonen, 2.000 euro, no seke. Ja. Sinistu ez. Sinistu igual bai, bino, zuk zeo zer emango zure bai. Eretikan, ezakit. Hago ez genuen, zebai bezala helburu hoi, dirua ate hemendikan, ontaz bizi, norbaiten txontxongilloa izan, ezakit ez. Eta horregatik bideoklipetan eta ere askorik ez duzu gastatu. Lezan dugu Gabirekin kolaborazio egin duzuela, Gabi paskaltzera, afaltzera dugu Eta sare sozialak ere ez dituzue bereziki elikatzen, zaitortuko dizuet guretzat ere, normalean horaritzen gara ez, elkarrizketak eta prestatzerakoan material eta bila, eta egia da zuenean, izerdi pixkat egin dugula, materiala bilatzeko, Bai. Azken, igual pertsona berdugu hortako, sare sozialak eramateko, zegu desastroa. Beharko duzue eta horregon behar da, baina zuek asko ahalegindu gabe, izan duzunaren arrakastaren adibide da, Spotifyn esaterako 15.000 entzunaldi izaten dituzuela hilero. Horrek ere zerbait izan nahi du, zuek asko egin gabe eta alare jendeak bertan konsumitzen baldin bazaituzte. Ba, eski horrekin flipatzen gure, bai. Guzela, urte bat, zerrin gau, 2 urte kasi asko egin gabe eta handik handeitze gute kontzertu datik. Bai, eta entzulean kontatara mantendu eta. Bueno, hori erantzunaren seinale bada. Momentuz gainera, begira, zortekoak zarete gaur, ze esan dugu bideoklipean eta asko ez duzuela gastatzen, gaur Karmele hortxe marraztu ari denez, gero helaraziko dizkizuegu irudiak, eta begira, hortarako ere materiala izan dezakezuela. Igual etxeako kuadro bat, eskatuko dugu. Etxeako kuadro bat ez, hori gero ja, Karmelerekin negoziatu beharko duzu, ze orain hitz egin beharko dugu, ze ikusi duzu, saio guztian zehar nola hortxe leiotiatxoan nola aritu izan den bera, oain, galdetuko diogu zer nolako lana izan den, txiltxokoen musika eta ere marrazten erreza izan ote den edo, ze zuek etiketarik eta gogoko ez duzuen horrekin, ez, guk etiketarik ere ez dugu jarriko, uste dudalako azkenean musika gustatu edo ez gustatu, zuen kantuak gustagarri direla, eta hortxe dagoela adibidea. Orain azkenekoa kaleratu duzue, putan azkamaten, ez, eta urruna zer buruan? Eski auskalo. Igual ingogu, maketa bat, genero ezberdinetatik abestiak, eta ezakit. Bueno, alakoa egiten duzuenean ere hemen adi-adi jarraituko du, eskerrik asko pareja eta eutxi horri. Eta esan dakoa, orain Karmelek argituko digu bere lanak nolakoak izan diren, aurrena berriz, hortxe duzuen. Zerbait nahi duzue? Bagoi honek kafetegi txiki bat ere badu. Ez dakitzea izango duten, agian sandwich batzuk? Bai, nik zerbait nahi dut. Egia. Bai, arrazoi duzu. Uste dut hori behintzat zor dizudala. Karmele Gomez, gaur soldata ederki irabazi duzu, Bestetan ere etorri kontu kontari eritzen zara, baina gaur ikusi dugu hor laukitxoan nola eman duzun iaia saio osoa, izerdi pixka bat egin ere bai, ezta? Bai, konzentratuta ibili naiz, eta bapatean kaskoak kendu eta arazoek denak hemen. Bapatean, ez? Bai. Zekaro, zu kaskoak entzen dela guzter ginen, nolako bulto batzuk? Ez da hoi ere, esango nuke ez, zuek bulto baino, azkenean kolore zarete. Kolore. Bai, hasten dira elkarrizketan beran, olatuen moduan, hor joan etorrian, eta hortxe gutxi gora. Hau da, zu marraztu duzun azkeneko irudia. Bai. Ezta, ikusten da hor, koloreak baldin bagara, nahiko koloretsuak geratu zaigula gaur saioa. Bai, azken finean,
badago alde bat, hitz konkretu batean zentratzen ezenean margotzen dudanean, edo zuzenekotan, azkenean autu bat egin behar duzu, eta zu gonbidatuekin hitz egiten zeunden bitartean, nolabaiteko elkarrizketa bada noski, baina elkarrizketa bisuala nik ere ikusten dut, eta zuen ideiak eta hitzak horrazten dira, korapilatzen, eta gutxi gora bera autu bat bada ere, margotu dudan guztia, plato honetan gaur gertatu da. Guri gezurra irudituko zaiguna arren. Zuk nolabait ere egin duzu Platonen paisaia amarraztu. Bertan ze osagai eta dauden, eta hortarako behar da azaldu behar dugu tramankuloiek, ikusleek ikusi dituzten tramankuloiek zer diren. Azken finean, irude teknologia erabiltzen dut, eta programa hau baliatzeko mando hauek behar dira, eta kaskoak. Kaskoekin, nolabaiteko ingurune beltz batean hasten dut paisaia, eta egia esan, beltzean nagoenean, eta zuek ikusten ez zaituztedanean, zuen koloreak are eta biziago agertzen dira nire sinestesian. Eta orduan, beltz horren gainean, hauek dira balientzo hori kolorez janzteko zatiak. Nolabait ere ezkerreko mandoarekin, ikusi duzuenez betere, kanpoan aire librean margotzen dabilen margolari batek badu paleta bat koloreekin, eta pintzelekin, ordenik hemengo aldean baditut koloreak hautatzeko gaitasuna, eta hau litzateke eskuinekoa zuzenean pintzela. Gero esaten dute, emakumeek ez duzuela bi gauza batea egiten, gezurra dela hori, baina zuk bi ez, zuk 4, 10 eta 15 egiten dituzu. Entzun, ikusi, sakatu botoia, kolorea aldatu, mugitu, eta hori dena ikusten dugu, zeiruditan, oraintxe bukaerakoa denez dardarka hor geratu da zure irudia, baina gero saioan zehar, bai ikusten genuela, zure erreliebea, zure silueta, zure betaurrekoen arrasto hori nola atzematen zen hor, beltztasun hortan, igertzen zen zu non zen biltzan, ez da? Egia esan, hautaketa bada, eta gauza haunitz aldi berean eskatzen dit egitea, azken finean, hainbeste kolore, hau behar bada haunitz, kolore haunitz biritzen zaizu, baina eskenik ikusten dituz gehiago. Eta, karo, hautaketa bat egin, zer fijatu, batean ikusten duzu erre bat superpollita, eta gero derrepente, erantzunean agertzen da, beste kolore bat. Hemen ikusten ari gara adibidez, Mikel Alvarezi egin diogun elkarrizketa. Hau da, ikusten da hemen lasaixago gaudela, bio gaudelako, ez da, kontu kontari, bio ere jari handiekoak, ez dakit horrek ere errezten dizun edo zaildu. Eman dituzten bertze gauza garrantzitsu, egia esan, azteko modu bat izan da, hasi naiz Euskaliarantz, baina, gero hasi izate unibertsua dat, eta ni hor nintzen gehiago, nahi nuen gehiago, baina, horraino iritsi naiz, Izan ere ez dizugu, lan erresa jarriz, jakinda, Euskalian bertan ere, ertz asko, harimutur asko zituen gaiak, eta horiek ere aipatzerakoan, hor ikusten da ez, batzetik forma bera, eta gero mugimendua ere. Badira, nik areta gehiago mugimenduan ikusten ditut, baina baditut pintzel batzuk aplikazionetan non mugimendua bera nolabait badaukaten. Orduan, mugimendua honiz dagoen momentutan horiek hautatzen ditut, eta hori da mugimendua gero. Baita ere, posiblea da forma bat, azken finean, bidean marrazten baduzu, badituzu ahalmen batzuk tresnari dagokionez, baina hemen margotzen dituzuen gauza guztiak zure inguruan daude. Eta horiek hartzea, mugitzea, eta badu bere gauza. Egia da, zaila bada ere, saiatuko naiz esplikatzen, ni denbora guztietan banagoela horrelako formez inguratuta, baita orain ere. Gustatzen zaitu azpimarratzea, zen jendeak pentsatzen du sinestesikoan izela bakarrik margotzen dudanean. Ez da, orain on eta orain off. Botoia bai, ordenagailua piztuta itzaltzeko, baina zure sinestesiak ez dauka botoirik. Hori da, orduan, nik beti erraten dut, margotzen dut ikusten dutena, baina ezin dut margotu ikusten duten guztia. Ez da posible, eta batzutan bai margotzen dut, denbora nahiko errealean bezala, une batzutan pintzelak justo bada, elkarrizketan sortatzen ari den mugimenduekin, baina beste batzutan gertatzen dena da, ikusten dut, zuek sortu duzuen halako paisaia bat edo halako testura batzuk, eta horiek jaso,
eta saiatzen naiz bere ala Ez dela ekartzen. nolabaitere takigrafa bat, alegia. Hor dauden elementuak ez direla hitzak. Ez dela esaldi bat, begira, esaldi batek ditu lau hitz, lau elementu horiek dira esaldi hori. Hori imposible litzatekelako, zuk diotuzela denbora errealean aritzarelako. Ezin da. Hori da. Bestetan egon garenean hemen, eta hitz bat edo beste erakutsi dugunean, etxean, lasaitasunean, badakazu hitz hori errepikatu, eta jasotzen duzu bere osotasunean, baino zuzenekoan, eske inguratuta nago, eta ere aprobetxatzen dut, ere partekatzeko sinesgarritasun kontu hori, ez? Batzutan jendeak espero du, hor, zein hitz dago hor eskuinean, zein hitz hori. Edo zein naiz ni, ez? Zein da Mikel eta zein naiz ni. Bai, claro, eta ni, hobera zuek, eta edo taldekotasun hori referentzia. Hori zen Mikel Alvarezen elkarrizketa. Eta gerora etorri da Txiltxokoren kantua. Zugaz. Zorte izan duzu, abestiaretzalako oso mugitua. Ze bestela dantzan, bakarren batek irudietan ikusi zaituenean, pentsatuko zuen dantzan ari zinela. Ez zinean erritmora ari, ze pentsatzeko ari hori bada, ez? Karo, ari da dantzan, eta odun dantzaren mugimenduarekin. Hori, ez nintzen dantzan eguneko egunean, baina bai egia da, nahi gabe eramaten zaituela. Bai. Eta, bide batez errateko arrastxarra naizela koreografiak segitzen, zeren irakasleak zaten dena, 3 pauso eskuinean musika baldin badago ezkerretara, nik ezin dute hori jarraitu. Claro, eske hori da kontua. Bai, arrastxarra naiz. Zuk besterako referentzia daukazu. Hori da. Musika zeinaldetatik datorren edo, ez? Bai, eta batzutan ere, onartu behar dut, margotzen dudana, behar badetzait gustatzen. Esan nahi dut, zintzoa saiatzen naiz izaten. Ez dut... Zure iritziatetan ez txertatzen, ez? Zuri gustatu edo ez gustatu? Bai, edo ez dut edertzen. Osea, etortzen baldin bada forma bat modu bateko, eta kolore bat batzutan, ezain liraina, batzutan igual marroi batzek ez du hainbesteko esan gura, ez dakit, marroiari jendeak marroia zu sobera txegin askotan, eta batzutan heldu da marroia heldu da, eta nik horrela heltzen diot. Eta ordan da, azkenean, argazki bat ateratzearen sensazio hori bezala, aurrean dagoela. Hor ikusten dugu Zugaz abestian nola izan den, eta gerora egin dugu dantzak alde batera utzi, eseri gara patxadan, eta solasean aritu gara haiekin, eta solasaldiaren irudiak ere baditugu, ez? Bai. Hor, joan dira ere horira bastante, azken finean, orain ikusten da erraixago ez, ze kolore dago gaur, eta nik betxatzen dut, kolore guztiak. Eta egia da oso kolore anitzak daudela, baina bai formak, bai non gertatzen den. Gero ere ez dakit nola esan, baina badut gaitasun ere, mugitzeko, ze egia da ere, abeslariak kantatzen egon direnean, gero elkarrizketa hasi duten arte, niri borratu zaizkit, osea, nire pertzeptzioan desagertzen doaz. Bestela izan horitzeke bat bestearen gainean jarri, bestearen gainean, orduan bai sekulakoan nabasa izango zenukela, plano guztiek danak nahastu. Hori da, horren, marrazkiak mantentzen ditu, niri joaten zaizkit, baina euren sensazioa hor daukat. Hori igual ulertzeko, batzutan, zerbait goxoa dastatzen dugunean, jan eta gero ere, zapore txori, nola gelditzen zaigun, alako zerbait litzateko. Horren, ni gain naiz toki berera bueltatzeko. Baina, oso zaila da behar bada. Ez, nik uste dut gaur errexago ulertu dugula. Bai, gaur bai. Azkeneko astetan badizu gainera ibili garela espermatozoideekin. Guk izten hori jarri genien. Guk hitz bat esan eta hitz hori nola irudikatzen zenuen, goraka edo beraka, edo non zeukan lodixagoa, finagoa edo. Eta orain ikusten dena da, hain zuzen ere, hitzetara mugatu beharrean testu inguru osora, ez? Hemen ikusleek ere ez dute ikusten, baina aipatu behar dugu, Platonek badituela bi zati modukoak, argiztapena ere zati baten eta bestean desberdina dela, musika daukagunen edo elkarrizketa daukagunen ere aldatzen dugula argiztapena, hemen badituzula 6-7 bat panpin mugitzen, tresneria ere bai, kamara gora, bera, bestera. Aitortzen dizut, horietako zerbait ere margotu dutela. Hori aipatu behar izun, ze azkenan, elementu asko dituzu nolabait ere kontutan hartu beharrekoak, ez? Eta zuk aipatu duzun bezala zure atentzioa, zure harreta batean zentratzeko, uste dut hor, distorsio askotxo izan duzula, ez? Bai, zeren paisaia margatuko badugu, gorko paisaia,
Gaueko paisaian, bazoden kamara gora bera, bazoden, jendea hemen lanean dago, eta horiek ere ekarri ditut, zeren uste dut, gonbidatuek bezain besteko, merezimendua zutela hemen atatzeko. Korta, denak hor daudela. Denak hor daude. Alex, denak bat bestearen atzetik. Hori da. Bueno, ondo, aitortza hori ere eskertzen dizugu. Aurreko batean ikusi zintugun, ezta, hemen ere erakutsi genituelako, Bernaola zikloan ere kontzertu berezi bat eman zenutela, zuken bidoa bota zenigun, guk hor dagoa onartu, eta hortxe, sekulan ez genuen pentsatuko, itzokei, ala ikusiko genuenik. Begira, horrela ikusi dugu gaur, eta zorionez nire sinestesian, beste dozen nuenetan itzokeiren koloreak aldatuko dira, beraz ez naiz aspertzen. Ala bedi, eta gure ikusleek ere naiz da kolore gutxiagorekin eta forma gutxiagorekin, baina ere ez daitezela aspertu. Eskerrik asko, Karmele, estimatuta dago, eta bakizu, urrungoan segi beharko dugu, espermatozoidekin edo dana dalakoekin. Ingo dugu zerbait. Zuri esker ikasten ari gara, mundua era askotara ikusi daitekela, baina eta berriz errepikatzen dugun leloa. Hori da. Eskerrik asko, Karmele, eta eskerrik asko gure ikuslei, eta gogoratu bihar ere hementxe itzuliko garela, ja txirrindulariak eta atzean utzita, aste honetan bai, gure ohiko ordutegian, Laurak bueltan hementxe izango gaituze. Ordura arte, txintxebili, eta ongi izan.